Nesklaud jarri genuen. Bueno, argian geure egin dugun ildo nagusietako bat delako azken urteetan teknologia burujabetzarena. Alegia, erabiltzen, egunekotasunean erabiltzen ditugun tresnak guk geuk kontrolatzea. Eta ez izatea kasu honetan multinazionalen menpekoa. Astekariko aurreikuspena kazetari guztio konpartitzeko, norberaren fitxategiak eta hor kudeatu, etxean lan egiten dugunez, pandemiaren endorrietako bat ere hori izan delako, batzutan etxetik ere egin behar izaten dugulako. Orduan errazagoa da fitxategiak norberaren akorko konpartitzea. Eta azkenean, orokorrean, eskaintza dituen zerbitzu horietako batzuk erabilita, gure arteko konpartitu nahi dugun informazioa gune nagusia hori izatea, denona. Pantaila dira, lehen erabiltzen genuen, klaro, multinazionalen eskaintzen duten zerbitzu horietako bat, Googleena, eta Nesklaudek egiten duena da, hori bezain eraginkorra den eta zerbitzu berdinak ematen den dituna, baina hori ez baino gehiago, orain adibidez, egutegia eta pixkan norberaren egun antolatzeko batzuk orain ja zidea erabiltzen, lehen agian Googleen erabiltzen ez dituzten beste gauza batzuk, orain batean ikusi ditugu pakete berean edo horri berean ordenak agertzen direla oso erraz, eta saltzeatu ez da hola, egunerakotasunean erabiltzen genituen hori denez aparte, deskubritu ditugu beste aukera batzuk. Ziren aldaketa guztiak, ohituta zaude gauza bat erabiltzera eta aldatzen duzu tresna, eta beti deskolokatuta hasten zara. Baina gero hori joaten da normalizatzen, fintzen eta egia esan normaltasun osoz erabiltzen dugu eta pozik.